Gehienoi bizitza luzatuko digu, baina beti daude salbuespenak. Alex Mitchellek adibidez, 1975ko martxoaren 24an, bere telebista saio gogokoena ikusten ari zela, 25 minutu eman zituen barre algara batean, eta azkenerako zerraldo erori zen. Stop! Horrela hobeto. Aizu, eta zuek inor hil aldezu eparrez. Hil ez, baina estu oso nuen bat obeste paso baiela. Bai, bai, guk eran dion. Andoni agire gomezkorto eta biok estenatu gingen dela. Bat, arnasi buelta eman ezin igeratu zen, da azkenen botaka ez konortare galdu zen, da mula txiketa denak etorri bai. Bai. Nei hori beste baina gertazietan, Ainhoa Garaita bio ginen, bajeinaren bakarrizketak herri txiki baten, ez dakit ze herri izan, txiki-txikia. Gero herri txiki baten, ba, atzeatzen ziren Andrekola hasiran lotxauta bezala parrez, baina gehoia behotu ziren, taitako bat parrez hasi zen, ezin buelta eman, arnasik hartu eta hola marea bo desmaia bintzat kanpo batea zuen, baina bueno, gero pasatzen zaion. Eta zuek noiz hartu zineten zen komikoa zen eukatela? Ni amak esote zitean. Tonto nain. Beti hoxe, beti hoxe, beti begiko, kaya beti zera. Bila zik asiten amata, belarri bat. Mutzen da, gero urrun, guau, bestia, eta gero... Eta guan guat egizu tira, bila, tonto nain, guan tonto nain jo, eta patu itxei, ez egin jo behar da. Nire bai, ni txikitatik espektakulo ematen, beti. Amak beti esatzen zen, zu paiasotako aproposa, homia, paiasotako aproposa. Eta egin esan, beti, nik ustez paiaso, osea, ala, izaera komikoi betidanik eukitzen da, eta gero bestela gero ere ikasi leike, baina beti danik izango ginen guantzokok. Zue telebista eta antzerkian nahitu zeate, alde handia aldago humorea batean lantzetik bestean lantzera. Bai, oso diferente. Presak, telebistan beti presak. Bixen pasatza eta txiste batzuk bidean galtzen dira nik kontuatzen naiz, eta gure esketxetan dara, jara, ez te gulertu, eske presakin, ez diau etxean da nahi kametzeko aukeraik eman nahi, dena azkar da, bapaten bota nahi dugu. Eta antzerkian? Antzerkin egia da, zuk hartzen dezu denbora, zuzare. Gaina antzerki politia daukena da momentuko hartu eman hori daukezula eta publikokin. Ez da, dana improvisazioa, baina askore bai. Eta gero askotan, jo, ikerrek askotan publikokin itzin itzen do, oain agian eman aldin. Esaldi bat badauke esaten duena, igualtzat gutxitan txortan itzen bate, eta ja, publikok parre itzen do. Eta esaten du. Bakarren batek. Bai, eta horri behiratu zitzeik ega. Bueno, hilen behin ingo baete. Zer da, gutxi. Ja, horrekin politxikun sartzeitu, zeitun. Ondoko hilobiko tipua, humore beltza ez da? Bai, beltzatik eguke, roxatik ebai, komedia romantikoa da, orduan denetik pixkat, baina bai. Kampo santu baten da, zige biltzatik bai. Nik uste deu, laroi tamar urteko edadeko jendea eta gaztiak bai. Nik uste orduan horrekin bete-beten asumatu deula. Eta bai, beltz puntu hori badauka, noski, behar bere hildakoakin, bere familiarrekin nahi deizketan da nien neriakin, ez? Eta kanpo santu baten ez hautzen gehal kar da horretan abauke olako. Bai, ez kontatu hori, lazpare.